No, no la vi. Zitako kontaira, argia, bilatzen zuen
idatzitako kondairak argia bilatzen zuen porranezko herri artean euskia ikuste zinada bizimote paternikoa itzaleta maitatzera behartua zure azala zerritzera behar den lurperatu gaitezan edurre Eskerrik asko. Hau egin minutu gure barrenak asaldeatzeko, eh? Hau egin minutu hemen leiran, holtza gainean, ore bat, eh? Ore bat. Bueno, gurengo bestia. Izan zirenak, orain garenak, eta izango direnaren omen ez. Joko hauten koba, ia guztetzatzen. Eskerrik asko.
laburre, laburre. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, hurrengoa, gantzaile baten historia. Gantzaina gure pertsonaia maitagarren dire. Gantzaile bakar dire soriontzu bizitza honetan. Bizi gantzaile, maltatu gantzaile, sentitu gantzaile. Brixi Foli, jauzte dazu. Zakendo zioten ego nora Horan deko goan dute Harimak handen kabetara Zein uskutuak zituzten begira Bizko zaren bildu bera Bizar bilak katu dira Ziren guri bultzatzen atorri zareten guztiei gu hemen egoteko ale binein duzu pertsona guztiei eta eskerrik asko Bermeo, Baiona, Igorre ore bat, benetan, eskerrik asko urrengo baten beste bi minutu, biak izan, agur.
burrotua, diru zikinaren diktadura, amodiorako gara jendunak, poeta intzaien amarkada. Erre osaina, irretinaren sako, hipokresiaren pasamortuan, itxaropenik bada munduan, ama naturaren mendekuan. Diru zikinaren diktaduran, amodiorako gara hildunan, poeta intzaien amarkadan. Iratzaiuak zutuak dira, hipokresiaren pasamortuan, itxaropenik bada puntuan, ama naturaren Let's go. We're going to go out. Hold it up.